orain dela 3 urte hasi ginen Gazteak Zinean izeneko proiektuarekin, EHUrekin kolaborazioan. Nik uste nahiko kezka orokorra dela alde batetik, gazteak badirudiela geroz eta gutxigo doazela zine aretoetara, ez? Eta gure helburuetako bat zen gazteak erakarri alizatea. Horretarako interesgarria iruditu zitzaigun, gazteak beraiek gonbidatzea zinea programatzera ikusteko ea beraien gustoa pantailan jarriz, beste gazte batzuk erakartzeko balio zigun. Eta gero ere lotuta dago, Tabakaleak azken urtetan badauka helburu bezala baita, nolabait programazioan aniztasuna egon dadin, ez? Hau da, zineari buruz hitz egiten zehazki, ez izatea ni bakarrik zinea programatzen duena, baizik eta baita hiriko pertsona ezberdinak ere programazioan egoteko aukera egon dadin. Bueno, kasu honetan ez dago ikusentzunezko ez da ikasle bat ere ez. Osea, hori hasieratik genekien interesgarria zala edozein gradutako ikasleak animatu zitezen, zinea interesatzen bazitzaien edo zinea gustatzen bazitzaien, nahikoa zen taldean parte hartu ahal izateko. Hasieran zalantzak eduki genituen komentatzen dezuna, ez? Zenbat ikasle edo zenbat pertsonako taldea manejatu genezakeen, ze azkenean badago erabakiak hartu behar bat talde guztiaren artean eta bar eta bar. Baina egia esan 3 urte hauetan inori ez diogu ezetz esan eta beti irekita dago, beraz datorren urtera begira ere inork animatu nahi badu proiektu honek irekita jarraitzen du. Bueno, nire kasuan lagun batek izan zidan, justo proiektu hau azteiko zenean, hori, zegoela aurkezpen bat zinearen inguruan eta horren arira gazteekin zer egiteko plana zegoela eta esan, bueno, me apetece, ez? Ikustea zertan datzan proiektua eta hori, eta animatu nintzen, jun ginen, bueno, Maider eta biok aurkezpenera eta, bueno, eta gustatu zitzaigun, besterik gabe eta bertan gaude. Bai. Osea, hasieran pizkat, ez genekin oso ondo zeri buruz joan, izan zen, bueno, hau dago, proiektu berri bat, eta zen genuen, bueno, interesa daukagu zinemaren inguruan eta gehiago jakiteko, eta berturatu ginen, eta jarritzen dugu, 3 urte gerago. Ne kasuan, ezberdin izan zen, ze ni azken finen proiektuaren berri izan non lehenengo mailan, baina ja bakarrik ikusle bazela iritsi nintzen pelikulak ikustea bakarrik, eta ikusita ezakit gura dineko jendea edo zehola programatzen, hain arteko ezakit giro ona eta erakarri gintuen lagun batietan ni presentatzea horren gurten, aurkezpen egiteko horren gurten haiek eman zutena, eta ezakit interesgarri izan zen eta errepikatu dugu, bai. Bai, nik adibidez, Pablo, nik uste hori kontatu zen idala, irratira bidean gituztela, eta nik ez nekien, baina hori oso polita da, osea, zu etorri zinen, beraiek programatutako pelikula bat ikustera, ez? Eta gero animatu zinen zu programatzera. Eta uste tola pizkat lortula, trakzio bataz, 3. urte honetan jende berri asko apunto da, batzuk, ez dakit igual bidean geraudie, baina askok eta askok geraudie, eta interesgarria ikustea nola zukitezuna edo zuen arteko erabakiek lortzeuten jende gehiago erakartzea eta proiektuari martxa ematea. Ni iritsi nintzanen 2. urtean hasieran, kontura honintzen jende super irekia zala, talde zurrun bat baino gehiago ziala lagun talde bat bezala, eta azkenen, ez dakit espero non, espero nona baino esko zobeto izan zen akomodatzea hola, bai akompainautan etorre baino. Eta geho usteet, jau gehala gauza berdina egiten urte honetan batzen jundiren pertsonekin. Igual lehenengo urtean izan zen pixkat, hemen egon, bileretan, eta gero bakoitza alde batetik, eta ez egon igual pina hori, edo talde kohesio hori. Eta hilabeteak pasa hala, junginela taldea enkortzen pixkat, eta nik uste klabe izan zela hemendik kanpo planak egitea baita. Edo, hemendik kanpo, igual ondoko tabernan zerbait hartzea, baina ja pixkat informalagoa eginez. Eta hor egin genula pina gehiago. Eta gero urren urtetan berdina. Jendea juten zentzartzen, eta igual lehenengo gunean, goazen zerbait hartzera eta gehiago kontatzera, elkar ezagutzera, eta hori izan da klabean ikuste. Bai, egia da. Nik uste lehenengo urtea
balio izan zitzaigula hori espazioa sortzeko, eta, bueno, pertsona ezberdinak ezagutzeko eta holan, baina hortik aurrera, agian espazio seguru baten, hasiera hori ikusi genuela eta sentitu ere, eta orduan nik uste gaztea izan da, garrantzitsua dela ere, espazio seguruak izatea gazteontzako, eta gainera olako proiektuetan parte hartzea ere, kulturaren arloan oso interesgarria dela beti, eta hori balio izan zitzaigula binkulak eta harremanak sortzeko ere. Azkenean, proiektu hau ere jungea egiten pizka bat denon artean. Osea, nik ideia bat neukan, hasiko gea elkarri ikusten ostegunetan, bakoitzak proposatuko du gustatzen zaion pelikula bat, etxean ikusiko ditugu, gero komentatu, zoazte, baina nik ez neukan itxita zegoen estruktura bat, ez nekien ez da funtzionatuko zuen ere. Eta orduan egia da, 3 urte hauek eta gero oraingoz funtzionatzen duen dinamika, baina beti aldatu daiteke ere. Dala, urritik abendura barkatu, ostegunero elkartzen gea filmategiaren zinearetoan, eta hasieran dinamika izaten da, bakoitzak esatea ze pelikula gustatzen zaion, edo ikusi duen, edo iruditzen zaion egokia gainontzeko parte hartzaileekin partekatzeko, eta agian gero zikloaren barruan egoteko. Orduan, proposatzen dira pelikulak. Etxean ikusten ditugu pelikulak, eta aste bat beranduago elkartzen gea, eta komentatzen ditugu ikusi ditugun pelikulak. Eta horrela pixkanaka, badoa gero urtarrietik maiatzera egingo den programazioa izten, ez? Eta konturatu ginen lehenengo urtean, errazagoa zela, ez da helburu nagusia, baina bai errazagoa dela ardatz nagusi bat edo gai nagusi bat aukeratzea, bai pelikulak horretan, edo talde horretan sartzeko. Orduan, hasieran hasi ginen filma, posau ikusi hurrengo asterako, eta ja esan genuen, igual, finkatzen dugu gai bat, nahiz eta oso orokorra izan, porque adibidez lehenengo urtean izan zen musika, eta super orokorra, orduan, hor sartzen dira film pilo bat, baina pixkat bidea juten zerala egiten. Eta pasan urtean eta aurten, berdina egin dugu, ardatz bat jarri, gai bat jarri, eta horrekin jun garatzen. Bai. Igual, aurten ere beste aldaketa bat izan da, lehenengo eta bigarren urtetan agian garantzia handia ematen zenioten edo genion ze lehenengo pelikula. Ez? Como nea erakartzeko, eta aurten zeuden aukerak ikusita eta horrela izan zen, lehenengo erabaki izan zen, lehenengo pelikula eta azkena. Bai, hori da. Ze bestela aurreko urtetan igual zijoan zikloa como... Eta aurten izan zen, lehenengoa subidon eta azkena subidon. Eta gero ikusiko dugu. Bai, hori da. Osea, urritik abendura itean tarte horretan bereziki, bilerez gain, batzutan bilerake bai, barne hartzen dituzte, esango genuke formakuntza saio batzukeo, eta bidez egun baten jutera filmoteka baskara ikustera, edo beste unen baten etortzi zinemaldiko batzuk azaltzea zituten, edo beste jaialtako batzuk ere, eta hori bai, formakuntza saio bezala interesgarria da. Gero ikaslekin tola egia da, igual ez daukula hainbesteko harremana, baina bai badore pertsona batzuk gazteak zinean programatik hasita batzuk erabaki dutela bai bidez gradu amaitu ondoren zine eskolako programaren bat egitea edo. Eta zuk ez duten zenuna, aurkezpen asko izan ditugu ere, pertsona asko etorri dira haien esperientziaz hitz egitera, eta hori ere baliagarria izan zaigu haien ikuspuntua ezagutzeko, ikusteko nola bideratu izan duten haien karrerak eta askotan galdetu diegu ere ardatz hau daukagu, zer gomendatu genezake jartzeko, eta gero agian kasurik ez genion egiten, baina gomendazio hori izateko hankez dira.